Gaur, apirilako 21, haur hezitzailearen nazioarteko eguna ospatzen da. Azken aldian, haur hezitzaile asko atera dira kalera beren egoera salatzera. Gaiaz interesatu nahi izan dugu eta pixka bat ikertzea erabaki dugu, gaurka bezalako egun seinalatuan. Aitortu gabeko eta gutxietsitako lanei buruzko ikerketa bat egiten ari gara. Galdera azkar bat, esango zenidake zertan bereizten diren 0, 3 eta 3, 6 zikloetako profesionalak? Ez dakit, aurrak txikiagoa direla agian, gainerakoan... Aizu, ikerketa bat egiten ari gara. Esango zenidake zertan bereizten den 0, 3ko profesional baten eta 0, 6ko profesional baten lana? Aurrak txikiago direlaz aparte noski. Egiarran ez dakit. Izan ere, 0, 3koak gure taldearen tutorea gara. Aur bakoitzaren jarraipena egiten dugu. Gurasoekin elkarrizketak, taldeko bilerak egiten ditugu. Orain galdetzen badidazu, nizuk erranen. Barkatu, ez zitzaia zara, ezta? Inkesta bat egiten ari gara, eta esango zenidake zertan bereizten diren aur hezitzaile baten lana eta irakasle batena? Bai, horixe, futxean askoz gutxiago kobratzen dugula, gure egutegia okerragoa dela eta aurrak 7 orduz jarraian hartatzen ditugula. Gauza bat, zer soldata desberdintasun daude 0, 3ko profesionalaren eta 3, 6ko profesionalaren artean? Bada, lehen ziklokoei gogoz kontra C maila ordaintzen digute eta bigarrengokoei B maila. Galdera bat, badakitzuen lan baldintzak askoz okerragoak direla 3, 6koak baino, esango zenidake zergatik? Ez dakit, egiarran, funtzio berberak ditugu, bai pedagogikoak eta bai burokratikoak ere. Zure lankide batek esan digu gainerako zikloetako lan burokratiko bera egiten duzuela. Beraz, zuek ere ebaluazioa eta eduka plataformaren eskakizun guztiak egin behar dituzuen? Bai, noski, uko egin nahi izan genion, irakasle gisa onartzen ez gaituztelako. Baina errefortzuak kenduko zizkigutela mehatxu egin ziguten, beraz, ez zaigu beste remediorik geratu. 0, 3 zikloko eta 3, 6 zikloko profesionalek funtzio berberak betetzen badituzte, zergatik dira batzuk irakasleak eta beste batzuk ez? Bai, noski. 3, 6 zikloa hezkuntza ziklotzak jotzen delako eta 0, 3 zikloa berriz ez, besterik gabe. Esan diezadakezu nola den posible legeriak 0, 3 zikloa hezkuntza ziklo gisa onartzea eta praktikan lan baldintzak asko zero okerragoak izatea? Bai noski, izan ere legea onartzen badu ere eta politikariek esaten badute ere sektore feminizatu baten zerbitzu privatizatu bat da. 0, 3 zikloa legez, hezkuntza ziklo bat da. Bertako profesionalek gainerako zikloetako irakaskuntza lan bera, baldintza asko okerragotan egiten badute, esplotazioz ari gara, ezta? Bai, irakasle lanak egiten ditugulako, baina ez digutelako gure lanaren baitan ordaintzen.